Goienakide kanpaina barruan, Real Arenan esperientzia astezin bat biziteko aukeri aukiko daue bi bergararrek. Reala eta Cádiz, nor baino nor geixau. Goazen euren bila Donostiara. Aiau gara, Real Arenara, ordu eta erdi eskaz falta da partidu hasteko eta izot jauregixan gelditu gara goienakidiekin. Goazen euren bila. Bueno, hemen gauz, Real Arenan bi goienakidiekin, Mikel eta Beñat, Beñat eta Mikel. Bueno, Mikel, zeure aitari egokituxako gaurko sarrerak, holako aitea eukileik, Bai, holako bai. Gero gainera, penia bera ezin izatia torri, baina, bueno, bentsat kuadriako ekarriot, así que gustora, oso ondo. Eta holako laguna eukileik, Beñat? Bai, bueno, Mikel muko lagunekin ondo bizina, izegisa esan da, baina ezkenean posik aukera hau eukitzean eta, herri hasten dugun. Oinarrizko galderia, Real animaia, etorriko zineinala? Bai, claro. Real salia, ba. Betidanik. Bai, txikianik, Real saliak, eta, irazen daen, eta Europan sartzen da, no, zehose, ez. Eta tunelian, da jokalaixa gertu, eta apurat esperientzia diferente hori biziteko prest? Bai, bueno, pixka diferentia izango hori, azkenean kristalera nola zauzek gertu zarela, baina, bueno, a ver zelakoan momentu hori. Eta merienda baik etorriko intzan, ala, Beñat? Bai, ni posiakin nator, a ver zen mote oskuen. Nire merienda bat, etorri nahiz, espada zen segateko gero. Eta egarrixekin? Bai, baita. Bueno, ber, disfrutatzen dozuen, oin barrua sartuko ba, delkatanoko elkarrekin, eta ber, ondo doian partidu bat, eta Realak Cádiz irabazte xauen. Disfruta mutiak, gero ondo baitu. Aupa Real! Bueno, aiau gara, Premium Hospitality gunera eta hemen daku. Hemen dauz bi goienakideak gustora, bueno, tripia beteten da estarrixa goxaketan, ze moduz honen barruan? Primeran, janta eran, eta oso ondo. Ondo atendiu zeue? Bai, oso ondo. Men danerako gare, edo janarixa bihar bozu, edo arixa bihar bozu, danerako gare, así que oso ondo. Eta hemenik ez da ikusten, ertzian be, jokalaixan pasilloa bertan dau, eta gero fanbiako zai, ala ikustea, beroketan urteten dian momentuan edo. Bai, oso gertutik ikuste ditugu eta, bueno, esperientzia ezberdina hau etzat. Bai, oine justu irten die pixka berotzera, eta gero ja pixka danak juten denean partidua irtetzera, jungo ikustora, eta abertzelako sensazioa da hori. Eta gu lagunartien badako itxura bat, partidu bat ikustea goia zen danetan, porratxo bat itian, hola, zeuepe uste dut gaur tokatzen dala itia, ez? Emaitza zehatza eta goleatzaile bat, venga, bota. Irut, Janutai hat-trick. Janusei hat-trick. Arriesgau, baina bueno. Zeu zer inozu, Mikel? Nik gainerrez ez dut uste, baina bi bat edola. Eta goleatzailea ez dakit, Isaac, por decir una. Uste dut Isaac ez dagoela konbokauta, baina, bueno, nik neue... Venga. Vale, aldatu itxote, venga, Isaaken ordez, Merino, gaur Merinok sartuko. Vale, neuk bitia utza eta gaur gola karrika buruz hartzen dau. Eta, bueno, kamaria ibe zanbiako xau, ez? Aber, kamaria zer dixoen. Nik uste bat utziko dagoela eta Janusak sartuko dagoela. Bueno, aporria ina dau, gero hemendik lado eta 10 minutu ordu eta erdi bueltan ikusiku, zeinek azmaiten dauen da zeinek ez. Disfrutau! Bueno, hemen gauz, hasi da partidu bat, hemen daku. Beñat eta Mikel, ze mauz, a ber? Primera, kriston lekua, kriston eserleku honak, eta, bueno, oso pozik gare. Ambientia kriston hau, gra hortan kriston ambientia gartzen da, así que oso gustora. Okalaixape gertu, ez, hemen di bertan. Bai, oso gertutik, ikutu itxo. Bai, oso. Ni flipadot, daukogun biztiakin, pie pista, eta dana oso ondo ikusten dela. Partidu hor ja dozena minutu jokatu dira ze mauz, ikusi zu Reala lehenko minutu netean. Bueno, ondo hail, posizioa eta bauka, eta ondio ganez dauka ez ditu okazioak sortu, baina, bueno, ondo hain, ne ustez. Kontuz. Habe, ontsa sartu bigun gola.
Flojo bilia Januzak, Ja, ba, ez dut nahi nik Januzak sartia, baina, bueno, sartzen bada ondo. Bueno, baina bintzat badako itxuria, Reala badoiala poliki aurrea, eta ez? Bintzat, lehenengo atxen aldi da aurretik egiten gan. Bai, espero, golen bat sartzen da den. Espero. A ver, sortia, bai. Bueno, gozatu mutiak. Bueno, akabo da partidua hemen Realearenan, eta, bueno, ze mouzko izan da partidua, edo ze mouz ibilizai? Ondo, oso ondo. Lekua oso politxa, kriston ambientia zegoen, eta gainera, irabazin dugu, así que oso ondo. Eta aurretik Laurok indun porran, 3 hautza esan dau, eta gaina 3 gol janu, bueno, batekin gelditu da, baina hortxe ibiliza zeu, Bai, bueno, azkenean esmatu da, resultau onda, eta Januzaien gola, azkenean, txerako, así que primeran. Eta gomendaketakoa, koienak esperientzia hau, hospitality esperientzia hau. Bai, joder, oso gomendagerria, apunta. Bai, lekua eta gero barruan bez, jana, gero ikustia jokalaixak gertutik. Bai, azkenean generalian esperientzia desberdina, kriston lekua, kriston asientuak, eta, bueno, repikatzen bo, urrengoan apuntoko berriro. Bueno, geure partez be, eskerrak zuei, hain jator eta hain humile geure galderak erantzutiarren, eta, bueno, zeuei goienak idioi, holako Mikel eta Beñate bizi izan dago moko esperientzia bat bizitia gura badozue, jakin, ja, datorren domekan, jokatukoan Atletico Madriden kontrako partidorako sosketia martxan dauela, sartu aplikazioa deskargau, aplikazio bidez izena emun, eta gero, sosketan sortedunak zain. Beste barik, ondo segi eta haupa Reala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Real! Venga, haupa goiena, eskerrik asko!